dagokionez, Zurbil 1996 proiektuaren sustatzaileak edo horretik ere gure aurpegiak nahiko duzituzue. Eta, gaur ditugu prentsa aurreko batera, kasu honetan, Bolondresa voluntario sare bat osatzeko talde bat, baina horrelako baino lehen, bai gustatuko litzaigukeela gure aurrekari edo behintzat proiektuaren zein egoeretan gauden gaur egun, ez? Aurreko urtean ekainean aurkeztu genuen proiektu honen xedearen lehenengo fasea zen ikerketa fasea. Lehenengo ikerketa fasea maitzea dago, behintzat gehiengo egina daukagu. Hortaz aparte, dokumentazioa eskuratzen ari gara, badauzagu izen mordo bat, dokumentazio ugari, eta lehenengo fasea amaitutzat emateko daukagu. Eta gaurkoan gatoz, bigarren fase horren, parte hartzen fase horren, lehenengo aurre fasea edo deituko diguna, ez? Azken finean parte hartzen fasean guztiok ezaguna daukagu edo parte hartzen fase batek zer dakarren, ez? Normalean batetik testigantzak egon diren, elkarrizketak, grabatzen direnak eta bat, eta bestetik dokumentazio eta argazki bilketa. Pero askotan jendeak etxean dauzkanak eta barbadeak, horrekin gure ere intereseko edukia guretzat. Eta zentzu horretan ere, beharrezko ikusten prentsa horreko hau egitea, batez ere herriari deialdi bat egiteko, ez? Eta ez esatu bezala, voluntariotzari dagokionez, parte hartze fase honetan, guretzat oso garrantzitsua da, voluntario sarea. Sare bat osatu nahi dugu, eta hortarako gaude hemen, hori nahi dugu eta pixka bat sustatu. Zurbil berriak betidanik ikidu voluntariotza edo auzoela nirako grina hori, eta hori dugu kasu honetan ere bai partekatu ezta. Proiektu hau martxan jarri dugulako, baina era berean ere bai badakigulako jende asko parte hartu nahi duela, eta gaina bere laguntza behar dugu, gau bakarrik ezin dugulako egin. Horratzean herri badago, eta hasieratik bai udalari eta bai alkateari izan genuen bezala, proiektu hau herri proiektua da. Eta herri proiektua den heinean, jendeak ere parte hartzen nahi dugu. Nola? Hori dela eta voluntario sarea sortu nahi dugu. Adin guztietako herritarrek parte hartu dezaten, bai gazte nahi zeldu, nahi zahar, nahi dute zentzurutan inspektoro guztiak, gazte-gaztetatik adindu arte, zergatik gauza fase guztietarako behar dugulako laguntza. Ez bakarrik lubakietara bateko, beharko dugu ere bai txango batzu egiteko eta baserria bizitatzeko, informazio bila, beharko dugu ere bai erakusketan antolatzeko laguntza, koordinazio bilerak egiteko, gauza guztietarako beharko dugu herritarren laguntza. Hortaz, guretzako ezinbestekoa da, oinarrizkoa da, voluntariotza sare hori sortzea. Esan bezala fase guztietan, proiektu hori dauzkan fase guztietarako beharko dugu jendea, eta azpimarratzen dugu behar dugula jendea, adin guztietako. Badirudi beti edo voluntariotza lotzen dela gazte izatearekin, eta ez, kasuntan behar dugulako jendea oso laguntzeko atontzea gozetan, edo ez fizikoa diren lanetan, ikuso ideologikoa, burua ere behar lanekin ere behar dugulako laguntza hiru behar, eta esan dizuegu bezala, herri proiektu bada, eta herritikan atera zena, herriari gotatu nahi dugu, eta hortarako herriaren laguntza bat dugu, noski. Herriarentzat eta herriarekin. Jon Bak azpimarratuko dure pixka bat zer gehiago, ez Jon Bak zu herritar bezala, urte asko garrantzatzu ere voluntario zela hainbat gauzetan, ze komentatu nahi duzu pixka bat Zurbildarrei, zer dela nahi duzu? Eskerrik asko Aitor. Lehenbizi, Zurbil beti oso herriko zitzatu izan dela, eta proiektu ezberdinetan parte ona izan dula. Orduan, bai ikastet helduei deialdi egiten die parte hartzeko proiektu honetan, memoria historiko, 36ko gerrako memoria historikoko histori ezberdin horiek
dira joteko lubakia garbitzera, bat ere entrevistetan ere parte hartzea eta usuri dugu batez ere basealdi ezberdinetako klasifikazioa eta non kokatu aurkitukako informazioa minbizian udari edo representatu izan diren herritarrena eta gero esposaketarako, gerrako esposaketarako uste dugu gara finkatua gutxi gora bera parte hartzeko eta gero duzen ekimen desberdinetan ere sortzen direnak parte hartzeko, lantalde batean lan egitea dena bat. Zure esan duzu, zara hiru pertsonarea eta hiru ezin dugu horrela egin herri bat den historia.